Berriz ere, aldarrikapen demokratikoz bete ditugu Bilboko karrikak. Hemen, manifestazio handi honetan, Euskal Presoei ezarritako salbuespenezko espetxe arauei bukaera emateko ilusioa eta esperantza sentitzen dira. Bihotz bihotzetik, bihesker. Bihesker, Euskal Herriko, zein Euskal Herriko mugez kanpoko, alderdi politikoei, sindikatuei, eta elkarteei, eta batez ere, Euskal Herritarrei. Zuen presentziarekin, pozen eta garbi egiten ari zaretelako, presoen eskubideak aitortzen ez badira, bidegabekeriak iraungo duela, eta arazo batek konpondu gabe jarraituko duela. Ahalegin kolektibo honi esker, bidea irekitzen ari dira, Euskal Preso iheslari eta deportatuak etxera izun daitezen. Denok batera, gure ezberdintasun eta aniztasunean presoen eskubideak defendatu. Hori da, elkarrizkitzan oinarritutako gizarte baterantz aintzina egiteko molde bakarra. Indarkerien zirkoa esin nahi dugu. Egiazko baketzea lortu nahi dugu. Elkarrizkitza eta konponbidean sakonduz, giza eskubideen eta bakearen aldeko kultura erainez. Indarkerien zikloa ez errepikatzeko benetako berdea ekarriko lukelako zoke. Sare egitarrak, erakunde politiko, sindikal eta sozialekin batera, urteetan egindako lanketaren emaitza izan zen urruntze politikaren amaiera. Etapa hori, bete dugu. Urrengo etapan, salbuespen espetxe politikarekin erabat amaitzea dagokigu. Ateak zabaltzea, Euskal Presoek etxera bidea egin dezaten. Hori da, gaurko manifestazioaren, goiburuaren arrazoia. Konponbiderako gintzak. Jakizagun, gure eskuetan konponbidearen gintzak. Sustemenduari ateak isiko dizkioten gintzak. Elkarrizkitzarako ateak irekiko dizkizkenak. Utopia ez, benetako aukeraz ari dira. Euskal Herriko instituzio politiko eta judizialek marraztu eta erraztu behar dute Euskal Presoek etxera izkitzeko bidea. Horregatik, espetxe politikan eta politika judizialean salbuespeneko arauak desagertzea ezinbestekoa da. Ez dira, kirelioak, eskubideen errespetua baizik. Preso daudenei legea aplikatzea, haien eskubideak errespetatzea da, besterik ez. Hori da, gaur, berriz ere, milaka euskal egitarro eskeritzen duguna. Nekez eraiki daiteke konponbidea, Espainiar Audientzia Nazionaleko hainbat auzitegiren eta fiskaltzaren jarrera mendekatzaile eta atzerakoiarekin. Elkarrizkitza elikatuko duen, etxeratzen prozesu bat eraikitzeko garaia iritsi da. Garaile eta garaituen mendekuzko agertoki bat marrazten tematzen diren horiei, argiki erran behar diegu agertoki hori haien asmakeria dela. Eta ez duela zer ikusirik Euskal Gizartearen gehiengoa duen bake nahiarekin. Fiskaltzan eta entzutegi nazionalean, irizpide politikoekin jokatzen eta justiziazkoak baztertzen jarratzen dutenei argiki esaten diegu. Zuen jokabide, argi jario eta maku bakoitza salatzen segituko dugu. Zuen jokabide, argi jario eta maku bakoitzean aintzinean izaren gaituzue.
Zabaian, Iruñean, Matuteren, Basaurin, Geo, eta lanuzanen dauden euskal presoei begiz, esaten diegu, etxera itzul daitezen, lanean segituko dugu. Euskal gizartearen indarrarekin, giza eskubideen defentsa helburu partekatutza duen gizarte plural honen ahaleginarekin, haien segetako ateak irekiko ditugu. Hainbat urte askatasunik gabe eman ondoren, haiek ere, denekin batera, parteak dezaten gure egian elkarbizitza eraikitzeko lanetan. Venezuelan, Kabo Berden, eta Kuban deportaturik, ala munduan kiesean gauderei, esaten diegu, lortuko dugula. Gainditzea etxera itzuntzea oraindik eragozten dizkieten oztopoa. Eta azkenik zuei, segirei, gure elkartasunik beroena helarazki nahi dizkiegu. Eta eskan, lortu arte, labean segituko dugula. Horregatik, salatzen ditugu, biktimen minaren eragidera politikoa etengabe egiten dutenak. Biktimei, errespetua, sustengua, aitortza, erreparazioa eta haien sufrimenduan elkartasuna zoriegu. Haiek ere, ezinbestekoak direlako, elkarbizitza betaraikitzeko prozesuan bake sendoa lotzeko. Gure gizartea ainitza da, eta giza eskubideen defentsa duen buru. Baina oso garrantzitsua da, defentsa hori manera kolektiboan egin dezagun. Azken urteetan, lorpen handiak izan ditugu gure herrian. Gai izan garelako, euskal gehiengo politiko, sindikal eta sozialean kontsentsua eraikitzeko. Instituzioetan baita kajikan ere. Atzera ezkinezko bide batean jarri gaituzten etapak gainditu ditugu. Bakea eta konponbidearen alde arriskatzeko gai izan girelako. Asmatzaileak izan garelako. Egitik egira pentsatzen jarrikin dugulako. Gau, gure agurrik eta babesik beroenak helarazina izkiego, datorren apilaren bi eta iruan, Pariseko auzitegian, epaituak izaten diren, txotxetxoeri eta beharmo bakegirei. Gure txalorik beroenak. Gure txalorik beroenak zuei. Eta gurekin gehiago ez diren, Michel Berguña, Michel Begoko Irigoen, eta Michel Zubiarari. Hemendik, pozten diogu. Lusoko ekimena, zinegia bezain, klabea izan da eraikitako bide honetan. Ego gabetzeri gabeko sententziarik ez dugu onartuko. Intimidazio eta kriminalizazio guztien gainetik, bide egiten segituko dugu. Segir ezagun bultzaka, elkarbizitzarako, bakerako bidean. Preso ieslari eta deportatu guztien, itzulerara eramango gaituen bidean. Segir ezagun denon artean, konponbiderako giltzak eskuartean, lortuko dugu!